Kalera osoa, presoa, kalera. Gure begirunea, besarkada beroena. Erreza izango, ez da lan xamurra izango, dispersiño eta sakabainak eta politikaren ondorixoz, babakoitza eskina baten sakabaratuta, disperseuta dalelako, ez da? Baina, bueno, aleginduko gara preso bakoitzaren ekarpena bebai jasotzen, eta nolabait eurek esateko dauken hori prozesuan integratzen. Baina ezin gara horrekin bakarre konformau. Hau da, presuak nahi ditugu geure jardun politikoan nolabaitzen sartu, gerturatu, gure proiektu politiko eraikitzen gabizen hontan, baina horterako sakabanak eta politikuakin dispersiño politikarekin bukatzia ezinbestekua da. Badakiz, estatue badakiz ez egaitxik ipin izabena umartxan, mendekuzko nolabaitzen politika honek euren kolektibotasun izaera apurtu nahi dau, geure senide eta lagunen babes ematia ben nolabaitzen epeldu, ez da belortu epeltzerikan, baina bai izan lehike, ba momentu batzutan oso zaila itzen dela kolektibua osatzen da ben presuen ekarpenak, bide egoki batetikan inkorporatzia eskara bertzaliak kalian nahi dugun jardun politikora, bale? Orduan ezinbestekoa da, danon indarrekin, aleintzia behingoz minimo demokratiko batzuek Espainiar da Frantziar estatuakin bandolabaitz borroka hortan borroka bat itxia lortzeko minimo horrek geureganatzeko eta presuak Euskal Herritxik aliketak ertuen egon aldaitxezen, batuta egon daitxezen, ba benetan euren ekarpen politikoa, ba obia baino erainkorragoa izan deixan ingo dugun bide honetan, bale? Karo, hori geure esku hongo da. Eta gaur hemen, abianekin egin nahi dan, orokorrian egin nahi dan, ariketa horren barruan etorri gara dano bertara, baina ezin da hemen gelditxu. Gaur bat indogu, interesanti, aspaldiko urtietan ez dugu inolako hori ganda, seguramente izan dela pauso bat, tantana berri bat, bide berri baten, eskera bertzalea berrantolatzen, berkolokatzen gabeizen honetan, olakuak eta bestelako amaik ekin zeimeko itxugu nahi baldin badugu benetan, alik eta azkarren, lehenengo, sakabenak itekin bukatu, kolektiboaren izaera politikoa indartu, ondorioz, eta Euskal Herrizean, Euskal Herriratziaz aparte, benetan etxeratze prozesu bat, alik eta azkarren, eta modurik egokixenean egin alizateko. Bale, beraz, bueno, deio hori, geure esku badago, lagunduko eskue barruan darenak, baina geure esku dago benetan guzti honekin aurrera itxia, eta heldu daixun erronkari. Bale, venga, utzi hori, eh? Bizkate unai komentatu den guztiekin jarraituta, ez dakik puñengo zelantzarik honetarako sakabanaketakin bukatu behar dugula, hori izango dela lehentasunezko hildua, gehi preso gaizuen bakaleratze guztia horretarako bai kolektiboa eragile aktibo moduan bada, eta horiek onko dute gure babes guztia. Bebai honen bitartez edo abianen bitartez bermatu behar duguna da, presuen parte hartzia abian prozesuan bertan, eta haiekin batera gure ekarpena bat itxia, eta danok batera abian prozesua bera indartzia, eta hemendikan eta horreroko bide guzti hori markatzia, eta independentzia, sozialismo eta feminismoan bide hori markatzia danok batera, bai falta diren horokin,
ez direnekin falta, eta kontuan hartu eta ba, bere llegabe esarala inoiz aski izango, beraz, igual hori jukatu behar duguna da, dano batera, gora eskal preso politikoak! Gora eskal herri eskatuta! Tandatza eguzkiak, ilunak eta izotzak urratu dezakeen argiak urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak gorririk ikus dezagun egia argiz beterik buru. Zedira bueno, ez dara guazetuko. Bakiño loturik deño, ez dara libre izango. Bako txakurraturi berean, denon artean, geure etengabe egabiltza baltzen izatasunari bidea.